90 urte beteko dira, heldu den urtean 1936an Espainiako gerla zibila hasi zenetik eta nazioarteko brigadisten, nazioarteko bolondresen kasuan badira guda ezagun batzuk, Espainiako bertze hainbat puntutan kokatuak direnak eta askotan aipatzen direnak, bai historia liburuetan, bai komunikabidetan eta baita memoria kolektiboan ere. Gutxitan aipatzen da ahatik internazionalista horiek gure eskualdean zer rol izan zuten eta gure eskualdean nola kokatuak izan ziren, ahatik gure eskualdean zentrala ezinbestekoa izan zen hoientzat eta gure eskualdearentzat garrantzitsuak izan ziren haiek ere. Horri buruz bertzeak bertze ari dira ikertzen Aitor Azurki kazetari donostiarra eta Itzol Arroyo historialari hondarribitarra. Egunon biei. Kaixo, egunon. Zer moduz? Ongi oso gustora, hemen egoteaz. Aipatu dugu, 36an hasi zen gerla, uda garaian, 90 urte eginen dira, heldu den urtean, eta zuek egiten ari zareten ikerketa lan hau, lehenbiziko fase batean bai bederen liburu batean materializatuko dena, heldu den urtean aurkezteko asmoa duzue, Gipuzkoako Foru Aldundiarekin batera aipatu bezala. Aitor, nondik sortu zen hau egiteko ideia? Bai, iturburua Miguel Usabiaga idazlearengan dago, berak liburu bat idatzi zuen, Flores de la República izeneko pikoketako fusilamenduen inguruan, eta han ja berak ikerketa txiki bat egin zuen, novela bada berez, baina ikerketa txiki bat eginez aipatzen ditu hainbat voluntario, eta egia esan guretzat oso argi-argi izan zen, argi eta zur geratu ginen, lehenengo aldiz norbaitek hoiei buruz idatzi zuenean. Alas izan pitxin bat, iturburua, ondoren 2019an erakusketat antolatu genuen Aitzolek eta biok Gipuzkoako Foru Aldundiarekin batera Donostian, eta ikerketan ari ginela, hori ikertzen ari ginela Salamankan, han ere izenak, atzerritarren izen abizenak ateratzen zitzaizkigun bidera, eta oso kurioso izan zen nola, denborak hori guztia ahaztuta anzturan mantendu zuen, eta guk ikusten genuen pandemien ostean ere, nola, jendeak etzion kasu zipitzik egiten horri. Hala, planteatu genion bata besteari, zerbait egin behar dugu hemen, hau ateratzeko, hau berreskuratzeko, gizon emakume hauek merezi dutelako, ezta? Hala, seginen. Aipatu bezala gure eskualdean garrantzia handikoa izan zirela, brigadista internazionalista hoiek, Aitzol, aipatzen zenidan trenez iristen zirela Hendaiako tren geltoki honetara. Bai, aipatu bezala, gehienak edo behintzat nukleo edo grosaren 189 Europa bidez etortzen zen, izan Frantzia, Italia, Polonia, Austria, Alemania eta barretako herri, Belgikare, nazioarteko beste herrialdetik, eta garraio bide ohikoena garaian ere trenbidea zen, trenbide sareaz probestuta, iristen ziren lehengo Toulouse edo Burdeosetik, eta hortikan ja Hendaiara iristen ziren, eta behin Hendaiara bintzat kokaleku bezala egon da, hortik Avenida Zubitikan ja Irunera igaro, eta ia gehienak Irungo frontean aritu ziren borrokan. Pentsatzen dut hau izanen dela zuen lanaren ardatzetako bat bai bederen, baina 1936an gerla hasi eta egun edo aste gutxira hasi ziren voluntario hauek iristen. Perfila nolakoa zen, nola iristen zitzaien dei hori, Espainian demagune alderdi komunista frantseseko militanteak ziren eta Espainiako alderdi komunistarekin harremana zutena, zein zen perfila, nola etortzen zitzaien, nola pizten zitzaien behar hori? Asko jakin zutenean estatu kolpearen inguruan, bolondrez gisa, voluntario gisa, Socorro Rojo Internazionalek deituta, batipat, gehienak edo asko ideologia komunista zutelako, beste batzuk ere be anarkistak, eta beste batzuk soilik eskerrekoak, filiazio politikorik gabe, baina asko komunista ziren, eta Socorro Rojo Internazionalek deituta, bolondrez gisa etorri ziren, talde txikitan, batzutan 2, 8, 10, eta ja abuztuan, okerespanez Aitzol, 8, 10, 12an ja hemen ziren, gehientsuenak edo asko edo lehenengoak hobek izan, hemen ziren ja, gurean ziren Euskal Herrian, Aitzolek aipatu bezala, Hendaian trenetik jetxi, eta Fronte Popularrak askotan ja, zeuden kideak, Hendaian hementxe bertan, jasotzeko prest, taka pasatzen zuten zubia, eta ia zuzenean frontera eramatzen zituzten, edo ja antolakuntzara bai. Eta amarnaka etorri ziren ja abuztuan. Irungo frontea aipatzen zenuen Aitzol, horra sartzen zirela, iritsi bezain pronto, nolakoa zen Irungo fronte hori gerla ikuspundu batetik, nola osatuak ziren republikarren bandoak, hauek denetan zeuden brigadista hauek, edo bazuten haien talde zehatzan, nolakoa zen?
Bueno, kontuen hartu behar dugu, gerra baterako prestakuntza behintzat errepublikaren alde zeudenak edo behintzat Irungo kasuan kolpisten aurka zeuden guzti horien formakuntza militar edo antolakunde militarra oso urria zela. Hau da, hemen ez zegoen sargentu teniente alferez edo koronelerik, Irungo defentsan ezaguna egin zen Manuel Cristobal Errandonea, bera komunista zen, jakintza militarra formakuntza praktikoan jaetzuena, baina armen trebakuntzan eta 34ko urriko iraultzan eta gobernu zibilaren hartzean saiak edak bertan ibilia izan zen. Eta pixkat, bateko batean, pixkat, modu oso improvisatuan antolakuntza egin, txuria eta beltza izan zen kasu honetan errepublikaren alde eta kolpisten alde, kolpistak bazuten formakuntza edo jerarkia militar hori, baliabideak, hornikuntza lerro edo sareak, eta hemen pixkat, izan genezake, kaotiko, anarkiko ikuspuntu horretan, eta gurera bueltatuz, voluntario internazionalista hauen gana bueltatuz, egia da normalean, talde edo nukleo berdinetan, eramaten zituztela, ez? Izan bataioi edo kolumna txiki hoietan, izan izirunen bakarrik, baizita zeuden, Andoain Lasarten ere, Hernanin ere bazuten, Eibarren egon ziren, eta hemen adibidez badakigu, Irunen, Frantziarrak antolatuta zeudela, Italiarrak ere, Poloniarrak ere, Belgikarrak ere, eta hor bakoitzak bazuen bere tokiak normalean, internazionalista hauek, badaude Irunen nahi bat kasu, ametraiadorak ekartzen zituztela, ja pixkat bat desmontatuta maletetan sartuta eta horrela, eta beraiek beraien ekarpen bezala, ekarpen pertsonal bezala, aurretik aipatu dugu zerratik etortzen ziren, pixkat konpromesu politiko horrengatik, baina hemen garbi zegoen, pixkat beranduago etorriko zen mundu gerra horren, aitzindari bezalako eszenario bat sortuko genula. Kontuan hartu behar dugu ere, persona hauek disiplina handiko persona zirela, konparatuta, aitzulek aipatu lez, Irunen zeuden beste personak, aipatzen dut ere gero sartuko gara nahi baduzu biz historioetan, baina Hiru Trotskistek, aipatu gero aurreatzen nahi naiz, baina Hiru Trotskistek aipatzen dute pixka bat kaosa bazegoela, beraien testuetan, beraien gutunetan gero azalduko dugun lez. Hortaz, horrek erakusten duena da, grina bazeukatela, ausarde ere, baina disiplina, gauza guztien gainetik. Batzuk ere lehenengo mundu gerran trebatutakoak ziren, soldauzka indakoak, eta trebatua zeudela, hemengoekin alderatuta legia. Irungo eta inguruko jendeakin alderatuta. Hartu zuten beraz naturalki alako kargurik, rangorik zera horietan? Lerroetan? Voluntarioi dagokienez, ez, normalean frontean egoten ziren, frontean badakigu, beraien ezagutza eta beraien jakinduria praktikan jartzen zituztela, lubakiak edo gutxo gara bera nola antolatu, parapetoak nola egin, alambradak nola kokatu, ametraiadorak non jarri, pixkat ze sektore edo ze flanko kubritzeko, horiek baina kargu zehatzik edo behintzat, aipatu dugun Cristobal Errandonea, edo Ortega bezalako figura baten aina, hemen behintzat Irunen, eta beste fronteetan ere, ez da ere, hemen bakarrik dago horrela Euskal Herrian aipatzeko, zuten behin Eusko Gudarostearen barnean sortu zuten Europa bataioi motorizatu bat zena, eta hor da eunekoak kontuan hartzen baditugu, ratio oso altua dute internazionalistek, eta Europa bataioi hori, Jack Dernani izeneko frantses batek zuen bere buruzagitza edo hori da kasu bakanetariko bat. Salbuespena izan daiteke Euskal Herrian behintzat. Gutunak aipatzen zenituen, Aitor, hain zuzen ere, olako froga dokumentalen inguruan hariko zarete egiten, zuen lanaren zati handi bat, artxibo lana aipatu duzue, baina familiei ere, artxibo pribatuei, artxibo pertsonalei ere dei egin diezue, jendeak etxeetan, kutxa eskutatu batzuetan, hauts artean, altxorrak izan ditzakeelako zuen lanari begirazta. Hori da, deialdia egin diogu herritarrei, euskal herritarrei, eukidezaketelako, akaso dokumentazioa, eukidezaketelako argazkiak, objektuak,
Ba, eta inkluso testigantzak, ez? Ziurrenik testigantzak erreixagoa dira eskuratzeko, nera aitonak aipatu zidan, ez dakize italiarrekin Gonzalo ez dakinun, nere amoinak lagundu zien bi belgikarrei janari eman, ez dakize, olako testigantzak historia txikia izan daitekeena, irutzen zaizkigu, bueno, funtsezko izan daitezkela bide berriak irekitzeko, pista berriei jarraitzeko,